Leire Petare, Caracas hiriko auzo bat. Esan dugu, ze moduzko auzoa da? Bueno, ni ez naiz bertan egon, baina Mirenek konta dizkiten historiekin eta hasiera baten liburu ez gaki genuen oraindik nola ze izen edukiko zuen, baina hori ez, Mirenek bere bizimodu inguriko historiek kontatzeakun Petaren bizi izen zanez, Petariko histori oso esanguratsuek konta dizkigu. Eta, igual nola momentu baten pertsona bat bere bezutan tiroz jotako pertsona bat hiltze zaion, beste momentu baten tokatze zaion erditze baten laguntzie, nola han montazitu nahi bat haurtzandegi horietako umien historiek. Eta, kontura nintzen bere bizitzan inguruko liburu hau idazten nahi nintzen bitartein Petare auzo horren histori bate hain itzela jasotzen eta iruditu ziten izenburu egokile izetizakela liburuntzako. Baita ere lagun batei pasan egon Zirriborrue, arek proposatzen igual izenburu bezala Petare izena jarriko ziola, eta hortik. Azpi izenburu hori bebai, Miren egigurenen puskak, puska horiek bizitza hori non kabitzen den, galdetu behar dizut, zapata kaja baten kabitzen da bizitza oso bat? Zapata kaja hortatik hastezea tireka, eta, gero behai egindako bisita guzti horietan kontaz eskigun historio horiedanak daude ez. Eta dago baitare gaur egun eskualerrien bizidun historie baita, eta horreatiken liburue idazteako orduen Petareko historiez gain, saianitzen gaur egun Miren ere nola bizidan erakusten, eta horreatik kapitulo bakoitzen hasieran badago bisita bat, guk egin dizkion bisita horiek kontatzen dituen zatitxo bat, ze kontura nintzen gaur egun eskualerrien daken bizimodue koherentzien dijula Petaren zazken baloriekin eta Petaren egin zituen proiektu eta kontu guztiekin. Nolako izan behar da? Euskal emakume bat baserri batetik Venezuelara doana, kooperazio lan hori egiten orain 50 urte. Nolako izan behar da horrelako emakume bat, eta gero apurtxo bet esan didazunaren arira, nolako izan behar da 56 urte eta gero Euskal Herria datorren emakume heldu hori, gaur egungo bizitzarekin aurrera egiteko bai Euskal Herrian. Nolakoa da Miren? Nik uste Mirenek energi izugarri daken emakume badala, eta gaztetan alazala, eta igual eskualerrien etzala kabitzen ez, beak komentatzeu askotan, beak ikustezuna zala jendi nobiluekin eta umiek euki, eta hemen atea bizimodu, eta behai horrek etziola betetzen ez, beak beste zerbait nahi zulain, eta hor erabakizun Euskal Herritiken hasiera baten misiolei bezala jutie Guajira, eta han 3 urte pasabondoren, han juntzan ezautzen kooperazioen mundue, bere kontraesan guztiekin eta bere talka guztiekin, eta honea buelta berra izen zuen, bere atxek istripu bat eukizulako, baina garbizaken berritzea area bueltatzen naizula ez. Eta hoxe nik ustet. Baina buru jabe, ez da, zeure destinuen jabe zaranien, emakume indartsu bat bakarrik doalako eta bakarrik dabilelako, esan duguna, orain urte asko, gainera, beste sasoi badanin eta beste testuinguru bat, eta hasierako misioetatik gero aldentzen dabe bai, ez du botere hori nahi, estatuarena, elizarena, berak bere bizimodua, askatasunez, komila artean. Bea oso emakume fededunezan, eta gaur egun ere beak esaten du, fededune izaten segitzen dula, baina fedi ulertzeko bere modu asko alda dela garai hartatik enez. Eta nik igual aipako nuke Euskal Herrira itzultzeakuen, hainbat istilu eta arazon ondorioz nahiko gaizki itzulizala bea, baina jakin izen dula Euskal Herrien bere tokile topatzen eta bere ibilbidiekin jarraitzen ez, eta beak askotan ezateu honea bueltatzen zanien, pentsatzezula bi herritan bizi izen dela, baina beha etzala ez amengu eta ez angu ez. Hemen etzala nahiko hemengu sentitzen eta han etzala nahiko angu sentitzen, baina gaur egun ja kontura dela ez, badala bai amengu eta bai angu ez. Hango jendik bertakotzat hartzeulako eta beha hemen
hemen gu edalako. Duintasun asko be bai. Duintasun asko bere historian eta bere izateko eran, Euskal Herrira buelta horretan, bestak beste pentsio kontuak esate baterako, bide diru, saririk barik, bebai, eta lan egin behar du, baina ze duintasunez, eta azkanien esan didazuna lehen, ze koherentziz jarraitzen duen bera izaten. Hori da ez, igual, beha buelta zanien eta pentsioen bile edo hasi zanien, hainbat, bulego desberdinetan zegokilon pentsio horren bile, esan ziloen behai ez zegokilola pentsioik, eta orduen erabakizun lanin hastie. Egile dare bai, beha lanin hastiekin baitare, ohituta da honez lanitea eta bestientzako lanitea eta zaintza lan horieta, behai lanin hastiek ere eman zilola olako bizipoz bat, eta gaur egun laniten du emakumea heldu bat zaintzen, baina osarrodan emakume heldu bat zaintzen, gaztetan bere etxin bizitzen egon zana, eta bueno, beha hola guztua da, baina hori, aztin 6 egun gutxienez pasakoitu emakume honen etxin, eta ordu pila bat pasatzeitu beharekin. Esaten dugunin, erreferentiek, Leire, azkanien liburu horretarako dalako. Aitortza egin, bizirik dagoen, hori oso garrantzitsua da, bizirik dagoen emakume bati, egindako lan guzti hori eta bere bizitza jaso, honen guztiaren garrantzia galdetu behar dizut, zergaitik hartzen duzun lan hau guztia, gertuko referenteak behar ditugu bai, ezta? Gure kontakizunetan. Bai, nik uste, emakume desberdinen biografilek azaleratzeakuen, emakumeek bizi ditzakegun, bizi moduen inguruko iruditegile zabaltze deula, eta importanti edala hori ez. Modu desberdin eta bizitzeko aukeri edakeula erakustie, ondoren guei eta geure buruei baitarea. Eta nik uste, emakume baten bizitza ezagutza ematen dugunien, hori egiten degula ez, iruditegi hori zabaltzen laguntzen degula, eta bi liburu hauen helburutako bat bai izen da hori. Hortaz gain, igual aipau ez, Miren Odriozolak bere liburun aurkezpenien bai komentazuen behantzako emakume danan bizitzan inguruen idaztia izango litzekela interesgarria ez, eta horire interesgarria irutzezatez, hortiken ulertzie, azkenin edozein emakumen atzien ere badaudelako mileka histori interesgarri eta jasotzeko modukuek, ez? Ostatze aldera, esan duguna, askotan emakume askoren bizitza be, ikusezin izan dalako, orain arte da bada sasoia, bagabiltz, basabiltzate, honelako liburuak egiten, esan duguna, helburu asko izango ditu, liburuak bat, irakurte erreza izatie, jendearen gana iristie, Mireni berari aitortzari egitea, jasotzie testigantza, zenbat gauza honelako liburu baten barruen? Bai, oiesek, zeuk aipaituzuna, azkenien askotan hauek lehen aipau bezala, emakume hauek gure ondun bizidie, ez? Eta bizitzan hainbat lan egin dituzte, eta guk horiek entzutie eta jasotzie eta aintzat hartzie uste garrantzitsu edala, eta baita ere aitortzie bizik dauden bitartien, ez? Eta bai Miren Odriozolan kasun da, bai Miren Egigurenen kasun, liburu aurkeztu genuen egunien, han jendetza bat bildu zan, da jendetza horrek erakutzizun interesakin, bai bat eta bai bestien ikustet sentiuzila aitortuta, ez? Egin deben bizitza hori aitortze zitzaioela, ez? Jaso zebela, eta nik uste hori ere importanti edala, ez? Hori alako, beste galderetako bat, nola jaso duen Mirenek, prozesua dalako, pandemia bat egon datartien bebai, hau guztia egiteko, elkarzketak izan dituzu berarekin, joan etorriak, elkarra ezagutu, bere zapata kaja hori esan duguna, dokumentuak, argazkiak, bere idatziak eta jaso, lan handia bebai, Leire, zelan jaso dugu berak azkenien azken emaitza? Bai, niretzat azkenin ardura ondile zan ez, beste pertsona baten inguruen idaztie, ardura ondile sortzen dizu, esan dezakezuna, beak ezatie nahiko lukena, horredanan ingurun ez, eta bere aldetik ene ustez, konfiantza harik eta ondile dela hirugarren pertsona bati bere bizitzan inguruko kontuek kontatzen lagatzia ez. Eta bueno, nik hori kezkaz bizinun hasieran, eta orduan lehengo bisitatan zan, ea konplizidade hori zenbateainoko reala zan, eta zenbateaino lortze gendun konfiantza hori ez. Eta egile zan, hasieratiken nahiko argi ikusi nun, liburu hau idatzi halko nula, eta
alko nula edo idaztiek mereziko zula, naiz eta gero, histori guztio ordenatzi eta ez da nahi erresa izen, eta hor lagundu dit baitare bisita horiek kontatziek, pixke baitare kontatzeko ni nola zentiu nahi zen prozesu honek iraundun bitartien. Kontakizunerako ari bat dalako, klaro, zelan ordenatu hau dana. Azkanin hori da zure lana, guri helerazi, ze gertatzen ari den Miren eta Bion artien, eta bada, kotxe hartzen zu, bizitan zoaz, berarekin hitz egiten duzu, jasotzen duzu hori guztia, lana hortik, ezta, alde horretatik, eta ordenatzen oso irakurterrezarran liburua. Leire, azkar due, ezta? Eta zehatza da eta kontakizunera zu ez bebai, harira zu ez bebai. Bai, ni zaila naiz idazten liburu bat, nun hor dauden historiek egongo izen erdigunien eta hortiken ezautukoan Mirenen bizitzia, beak bizi izendako gauza horietatiken, eta pixket baitare barri hortako bizimodu ere erakutziko diguna. Eta gero baitare esan idaztezunin beti idazkezula lagunek inguruen ekarpenak egiten dizkizuenak eta laguntzen dizuenak zezati mostu, zezatitan inder gehiago jarri, eta gero azkenengo buelta hori mate jo editoriek baitare, eta editorin lanare aitortu berreko edala ustet. Emakume bizi ezberdinek, eta dinot, emakume izateko modu ezberdinek, zema lagun dezaketen, ereduak sortzen eta azkanin guretzat beda inspirazio iturri, atzetik datozen emakumientzat. Amatasun eredu ezberdinape bai, Miren hilobak oso gertu ditu. Bai. Ama izateko eredu ezberdina dalako, Mirenen hau bai. Bai, Mirenek bi seme adopta zitunan, bi seme hauen beste arreba bate etxin asko ukizun, eta badake pixketa alabatzat, naiz eta papeletan eta ez daken ofizialki alabatzat hartuta, ezin izentzulako. Eta bai, bi seme horietako bat oraindik Venezuelan bizi da, eta haiek ere ondoren guek eukituzte, eta amona ere bada gaur egunez, eta beharrekin oso pozik dago, bere aukera horrekin, eta seme alaba horiek ere komunidadin azizitun azkenien, Ana Maria berekin bizizan baitare beste kooperante lagunekin, eta barri joko etxietako beste emakume pila batekin. Orduan,